Arpa jo ondoren, gaur hemen gurean oso dastaketa kata berezia izango da. Ibilaldia 89 honezkero badakizue, iaia guztiok elorrion izango dela, ekainaren 6an, eta ekitaldi mordoa dute antolatua ari begira, ekaineko zita garrantzitsu hori begira. Eta gaur goizean bertan, Bilbon, Elbiandar desota izeneko, horrelako denda, jatetxe, sagardotegi berezi horretan, kata antolatu dute, baina euskera utxean, eta badakizueango nagusian horten, ez da Mikel Zeberio, Naroa Iturri gure lankideari, haze lezioa eman dion. Edan baino lehenago gauza asko egin behar dira. Guk gure herrian ikasita daukagu dudarik gabe edaten, baino ez nola edan behar den da zer egin behar den aurretik. Eta lehenengo egin behar dena da begiratu arduari. Orduan, argiona eta gero normalean sistema honena da, hola helduko pa, jarri gauza txuri baten gainean, paper baten gainean, mantel baten gainean, eta kolore ikusi, hori da lehenengo inbardeuna. Kolorean ikusten dugu zikina bada, era askotako gauzak daude kolorearen barruan. Eta bigarren pausua edan baino lehenago da sudurra. Sudurra ekarri, sudurrean sartu, eta hor hartzeitugu usain batzuk. Gero beste modu bat ere badago mobitu, astindu, hola, eta zabaldu egiten da, botagabe, berriro sudurrera. Usain animalak ere badaude, bai izardiaren inguruan dauden usainak, ardo gazteok ez daukate, baina ardo helduak, gran reservak eta horiek, baskotan ikusten da, eta hor usain horren barnean alditugu hartu usainak ehizarena, ehiza lumarena, edo narruzkoa edo, segun ze izan. Nola da posible ardotan usai hori azaltzea? Ariketak egitea, hor barnean ez, pentsa hau zaila dela, bakarrik egin behar da. Usaimen hona eta praktika ez da? Bai, baina azkematen praktika. Normalean, ardo pitima sartu, Agina eta Espainiaren artean, eta haizea pasatu, puskatu ardoa, eta joango dira puskatxo horiek agoaren osotik eta mingainan minaren ondora. Nola egiten da hori? Eta igerriko gozo asko gehiago, eta ez dugu egiten, ariketa batzuk daude egiteko, harrapatzeko gauz gehiago. Gero beste gauza bat erialdeakin da, ardoa sartu eta igelaren gauza egin, edo isiuarena. Hori, eta orduan bitarte hortan haizea sartzen da, aleginduko gara egiten.